Azkar eta presaka bizi izan gara orain arte, eta bapatean gelditzera behartu gaituzte. Eta orain, etxe barruan sartuta gaude. Mundua leihoaz bestaldera gelditu da, eta ohartu gabe, gure buruetatik haratago ikusten hasi gara. Munduaren mutur batean gertatutakoek beste muturrean eragina dutela ikusi dugu. Denok, herri global bakarra osatzen dugula. Elkar besarkatzeko beharra somatzen hasi gara. Gure buruak eta besteenak zaintzea beharrezkoa dela ikasi dugu. Eta ez bakarrik gure buruak zaintzea, amalurra zaintzea ere bai. Osasun langileen eta elikaduraren esparruan dihardutenen garrantziaz jabetu gara, baita garbitzaileen eta logistika lanetan ari direnen garrantziaz ere. Gure etxeak jostun lantegi improvisatuak bilakatu dira maskarak josteko, eta behin-behineko 3 dimentsioko fabrikak arnasgailuak sortzeko. Eta begiak isten baditugu, txorien kanta entzungo dugu, amalurra sendatzen ari dela esanez. Denak eta denok elkarrekin uztarturik gaude, eta ezin dugu inor bidea ertzean utzi. Horregatik guk elkarlanean jarraitzen dugu. Denontzat, bidezkoagoa, jasangarriagoa eta solidarioagoa izango den mundu bat sortzeko asmoz.